Saioa hasteko Fruitel Gipuzkoako frutazainen elkartearekin izango gara eta droneak erabiltzearen onurak ikusiko ditugu. Albistegian Idiazabal Gaztaren ibilbidea ezagutuko dugu. National Geographicen iritziz, estatuko ibilbide gastronomikorik onena da. Guardiako Casa Primizia upategiak hainbat sari irabazi ditu azken boladan. Arabako hegoaldeko ardoen kalitatea ezin hobeto ordezkatzen du upategi honek. Maitiana artisau txokolategian amaituko dugu. Maitiana, Gipuzkoako gozogile tradizionalen elkarteko kidea da. Euskal nekazaritza elkarteen lanaren mende dago, edo behintzat, lan horretan oinarritzen da hainbat kasutan. Oroar, ustiategi txikiak izan ohi dira. Ustiategien jabeek beste ekoizle batzuekin elkartu behar izaten dute elkarrekin lan egiteko, aholkularitza jasotzeko eta merkaturatze bideak zabaltzeko. Gipuzkoako frutazainen kasua hori da. Anemaiterekin eta Maiderrekin izan gara Gipuzkoako fruta ekoizleen elkarteko teknikariarekin eta lehendakariarekin urrenez urren. Itzordua Bilabonan izan dugu, Otalarrea finka esperimentalean elkartearen egoitza ere badena. Hemen barietateen emaitzak eta eritasunekiko erresistentzia aztertzen dira. Landaketa sistemak eta markoak eta inausteko teknikak ere aztertzen dituzte. Fruitelek ezagutza hori guztia bazkidei transferitzen die. Elkarteak 230 frutazein baino gehiago ditu, guztira 600 hektarea lantzen dituzte, hoietatik 160 era ekologikoan. Maastizainak ez dira Fruiteleko kide, lankidetza puntualak badaude ere. Fruitel 1988an sortu zen elkarte bada, Gipuzkoako fruta elkarte bada. Gehien bat zagarsaliak ditugu, baina kibila eta zagarretan ditugu zagardo zagarrak eta jantzagarrak. 235 bat bazkide gea, 600dik gora hektarea ditugu, horietatik 160 bat hektarea ditugu ekologikoan ekoizten. Fruitelen helburua da, frutagintzan gabiltzan hoi, laguntza, asesoramentu teknikoan laguntzia, diru laguntzak ateatzeianian horien inguruan informatzia, erosketak egin behar dianian bai ongarrienak edo fitosanitarioena, presioak negoziatzia eta pediduak denak batera egin eta merkego lortu ahal izatea eta zerbitzua ematia hor. Plantazio berriak inberbaldin maia, asesoramentu tekniko bidez laguntzia proiektu berri hortan. Fruitelen zeregin ugarien artean, jarduerarik garrantzitsuenetako bat prestakuntza da. Gainera, arlo hori indartzeko, Fraisoroko eskolarekiko lankidetza are gehiago estutu nahi izan dute. Fruitelen helburua da, sektorearen profesionalizazio bide horretan, ikastaro ezberdinak, formakuntza ezberdinak antolatzea, eta hori aurten iaztik hasi ginen Fraisoro eskolakin elkarlanian antolatzen. Helburua beti da sektorearen profesionalizazio bide hortan, eta jendia prestatu, eta gerota jantzi egoteko gaian inguruan. Duela gutxi, droneei buruzko jardunaldi interesgarri bat egin zuten. Droneak nola pilotatu, droneen bidez mapak nola egin, edota droneen aukerak nola aprobetxatu. Gipuzkoako maastizainek ere hartu zuten parte. Sektorea profesionalizatzeko beste urrats bat da. Lurrak mekanizatzea zaila denean eta eskulana kontrolatzeko arazoak daudenean, droneak lagungarriak eta zehatzak izan daitezke fruta arbolak eta mahatxondoak tratatzeko orduan. Gainera, kostuak merkatu egiten dituzte. 30 litro arteko edukiera dute eta produktu bakoitzari egokitzen zaizkion pita ezberdinak erabilditzakete. Hektarea bat 10 minutuan bakarrik trata daiteke. Irudien laguntzaz, landareen eta arbolen egoerari buruzko informazioa lor daiteke,
izurriak edo gaixotasunak detektatu. Azken egin dugun formakuntza edo informazio banaketa saioa izan da dronen inguruan, erraminta berri bat izan liteke gure frutagintza lanak errazteko, dugun orografiagatikan, mekanizatzeko zailak diren lurretan, bai tratamentu fitosanitarioak egiteko, gure plantazioen nola dauden identifikatzeko, bai mapeoen bidez, irudi sateliten bidez ikusteko izurriterik edo gaixotasunik edo behaien egoeran laguntzeko, gure inguruan 10 litrokin nahikoa izango litzake hektarea bat tratatu leike 8-10 minututan. Horrek kostuan ere presioetan mejoratzen digu eta gure sagaztien informazioa eskuragarri egiten digu mekanizatzeko zaila diren lur horietan ere. Elkartekidei gustatu zitzaien, 2 saio egin genitun, goiz da arratzalde, eta 21 pertsona etorri ziren, bai goiziz eta bai arratzaldez. Lehenengo saio teoriko bat izan gendun, pixkat ze informazio lortu daiteke, nola funtzionatzen den da hori dena, eta gero ikusi genuen dronen bidez bai sagaztitan eta maztitan nola funtziona lezaken erakustaldi bat, eta jendiai gustatu zitzaiola esango genduke. Interesa bintzat piztuzun. Horrelako ekimenek ustiategien emaitzak hobetu eta lana erraztu egiten dute. Hain beharrezkoa den belaunaldien arteko erreleboa ere errazten dute, arazo iturri bihurtu baita sektore osorako. Fruiteleen beste helburutako bada, relebo generazionala hemen dago, ja gertatzen nahi da, eta gure elkarteekidei nahi deguna da, asesoratze horretan lagundu, prozesu horretan lagundu, alternatiba desberdinak bilatuz dronen kasuan, informazioa bai diru laguntzenak, gestiorako informazio edanak bideratu elkartetik, prozesu horretan laguntzeko, eta interesgarria suertatzeko generazio berriei, jarrai dezaten gure sagarreko izpenarekin. Udaberria estreinatu berritan, loraldi berria abian da, oraingoz oso erabeki bada ere. Negua badijoa eta udaberria bator, ikusten bezala hemen loratxoak hasi dira, neguko poda bukatu samartuta dago eta orain ongarriketak ere egin dira, eta orain loraldia hasiko zaigu poliki-poliki, eta orain aurtengo nobedadetako bat izango genduke, aklareoarekin hasi nahi dugu, orain arte Otalarreako finkan egin dira ensaioak, eta orain gure lurretan, gure baserritan ja nahi dugu martxan jarri gehien bat, alternantzia horri aurre hartzen diogun, edo ez da hori bai da gure arazo nagusietako bat. Gipuzkoako frutazainak beren interesak zaindu eta ustiategien egunerokotasunean laguntzen dien tresnaz baliatu ahal izan dira 30 urte luzez. Aurrerantzean, 4.0 nekazaritza eskuratzeko sarbidea erraztuko diete. Viajes National Geographic aldizkari ospetsuak, estatuko ibilbide gastronomikorik onena, Idiazabal gaztaren ibilbidea dela argitaratu berri du. GR 283 ibilbidea edozein tokitatik egin daitekeen arren, ibilbidearen sustatzaileek ordizian hasi eta ordizian bukatzea gomendatzen dute. Oianguk ere garrantzi handia izan du, aterpetxe berria aur bertan eraikiko baitute. Ibilbideak 96 kilometro ditu, 6 etapatan banatuta dago, eta desnibela 10.000 metro ingurukoa da. 30 ordu pasatxoan egin daiteke. Ibilbideak Gipuzkoako 3 eskualde zeharkatzen ditu. Goierri, Urola Garaia eta Debagoiena. Aizkorri Aratz eta Aralar Parke Naturalak ere zeharkatzen ditu.
Guardiako Kasa Primizia upategia mundu osoan dago, urtero bere ekoizpen osoaren 60% baino gehiago esportatzen baitu. Eskualdeko mahastizaintzaren eta ardogintzaren izen ona kontinente guztietako merkatuetara eraman du. 2017an urrezko 17 domina lortu zituen mundu osoko lehiaketa ospetsuetan. Hurrengo urtean 15 eta aurten orain arte 7 lortu ditu. Kasa Primiziak 53 hektarea mahasti ditu eta guztira 120 bat lantzen ditu. Hainbat barietate erabiltzen baditu ere, gehiena tempraniloa da. Orain Maturana barietate autoktonoa bultzatu nahi du, galtzeko zorian egon baizen. Bodegas Kasa Primizian gaude, Guardian, Arabar Errioxan. Hau upategi berri bat da, egin genuen bizka bat bilatzeko, hobetzeko ardoen kalitatea. Eta oso pozik gaude, erantzuna oso ona izan da, ez ditugu erabiltzen bonbarik, eta dena gravitatez egiten dugu, makina oso espeziala despalillado egiteko, matx guztiak banan izateko, ez apurtzeko eta denetarik. Eta sartzen ditugu deposito batzuetan oso kalitate honezko matxekin, eta kasu honetan ere baita ere hormigoizko deposito batzuekin baita ere ardo oso espezial batzuk egiteko bai. Mahatsa biltzeko garaian, mahatsik onena baino ez da sartzen. Sistema berezi bat erabiltzen dute mahatsa hondatu ez dadin. Kasa Primiziaren ardo ospetsuen jatorria hori da. Tanga batzuk hormigoizkoak dira, temperatura kontrolpean dute, eta hilabete pasatxo egoten dira bertan, barriketara edo beste tanga batzuetara eraman arte. Usta normalean izaten dira azkenengo asteetan irailan eta urrian. Normala denez, mahatz guztiak hartzen ditugu, gero dago ardoa izan behar da, prozesu guztietan, fermentazioak eta denetarik. Urte bukaera gutxi gora bera izaten dira upategian, eta gero enologoak izaten du, edo barriketan sartzeko kreantza, reserva, edo ardo espezial bat izateko, edo urtekoa. Urtekoa berez ez da, logiko, ez da sartzen barriketan, eta sartzen dugu botiletan. Aberastasun eta historia handiko eraikinaz gozatzeko gelditu egin gara. 11. mendean eraikia, 5 mende geroago, Guardiako eraikin zibilik zaharrena bihurtu zen, herriko etxe asko suntsitu zituen sute lazgarriaren ondoren. Historian zehar hainbat jabe izan zituen, eliza barne, eta harremanak eta primiziak ordaintzetik datorkio izena. 70ko hamarkadaren hasieran, Madrid sendiak erosi zuen upategia eta gaur egun 3. belaunaldiak kudeatzen du. Lurpeko kobak handiak eta zabalak dira, eta benetako altxorra dira Arabako Errioxako ardogintzaren kulturarako. Lurazpiko 9 metro azpian kobazulo bata, eta Guardian eta beste Arabar Errioxako beste hainbat herrialdetan badaude kobazulo batzuk. 250 piko kalado daude oraintxe bertan. Eta, hau Kasa Primiziakoa da, ez da igual luzeena, baina bai handienetako bat. Eta orain ikusi ditzakegu hemen barrika ardoarekin. Eta, 20. mendean beste hainbat hormigoizko depositoak zeuden, ardoa izateko. Eta orain bertan, edo barriketan, edo baita ere, enoturismoa oso bilakaera ona izan du azkenengo urteetan Arabar Errioxan, eta enoturismorako ere erabilditzazkegu eta erabiltzen dira gaur egun. Etxe bizitza 11. mendekoa da, 1000 urte pasa dira, berez arriskoa egin zuten, eta ereki zuten arrisko etxe bizitza bat. Segurazki dirudun gehien zuen familia Guardian urte horietan, eta gaur arte mantendu da
harriari esker. Eta 15. mendean Elizak berez zergak hartzen zituen, diezmos y primicias delakoak, horregatik dago da Casa Primizia, eta horrein bodegas Casa Primizia ditzen da berez, eta hartu zuten 15. mendean, egin zuten eraikina handiagoa upategi bat bihurtzeko. Upategiak ekoizpen ekologikoa indartu nahi du. Ikerrek xehetasun asko eman dizkigu. Dagoeneko ekoizpenaren 20%tik gorakoa da, eta 100%a gora eta gora doa. 2021. urtean 17 urrezko dominak izan genituen, oso prestigio handiko txapelketetan. Gero ja 2022. urtean beste 15 urrezko domina. Aurten ikaragarri ondo hasi dugu beste 7 urrezko dominekin, eta ez bakarrik urrezko dominak. Tokion izan genuen berez urrezko domina eta Karrabalseka reserva ardoarekin ardo revelazioa, txapelketa osokoa, ekologiko hoberena txapelketa osokoa, eta Espainiako ardorik hoberena baita ere. Eta gero probain baino lehenago Alemanian Düsseldorfen izaten da normalean munduz bini txapelketa, oso famatua baita ere, eta bertan izan dugu 5 urrezko domina, bat ekologiko Karrabalseka Kirriantzako ekologikoetan urrezko domina, eta beste 4, berez familiako reserva Julián Madrid izan du urrezko domina, Casa Primizia reserva estandarra beste urrezko domina, eta gero beste azkenengo proiektuan, pensante proiektuan, beste 2 domina. 2015. urtekoa eta 2016. urtekoa, biak izan dituzte urrezko dominak. Bereziki 3 ardo nabarmentzen dira irabazitako sariengatik. Besteak beste, Maturana mahats barietatearekin eginikoa. Beste ardo batek urteak darama sariak irabazten, Julián Madrid izena jarri zioten Ikerren aitonaren omenez. Urrezko dominak izan dituenen artean, esan dudan bezala, Karrabalseka reserva, Japonian ikaragarrizko premio batzuk izan ditugu, ezta? Ekologiko ardoriko hoberena, txapelketa guztietakoa, Espainiako ardoriko hoberena eta ardo revelazioa txapelketan. Mundu osoko ardoak joaten dira txapelketa honetara, ez bakarrik espainiarrak edo herriosakoak, mundu osokoak. Alemanian, munduz bini txapelketan, Julián Madrid izan da urrezko domina bat, baina azkenengo 25 urteetan izan ditu 30 urrezko domina, eta oso premio berezi batzuk baita ere. Azkeneko proiektua, pensante delakoa, oso botila kopuru murritua, 1.500 botila, 1.500 botila gutxi gora bera urtero, eta Maturana matxarekin egindako ardo oso berezi bat. Ardo hauek arrakasta zibiltzen dira munduan zehar eta eskualde berezi honen izena harrotasunez eramaten dute. Klimaren eta lurzoruaren baldintzak bereziak badira ere, bertako ardo handiak historikoki eta kulturalki mahastizaintzari lotuta egon den lurraldeko gizon eta emakumeen meritua dira. Maitianan urte asko lan egin ondoren, Mirian eta Lorena Aizpek txokolategiaren gidaritza euren gain hartu zuten 2010. urtean. Gozotegi emblematiko horren historia 1959an hasi zen, eta gaur egungo izenarekin 1993an. Donostiako Peñaflorida kalean Maitianara sartu bezain laster, txokolatearen etxean gaudela konturatu gara, Aizpek horrela deitzen dioteta. Maitiana hasi zen 1959 unkalekin,
Gero 1981 bere gestorea hartzen du Maitiana, eta gero 2009an gure jabea pentsatu zen iztea, eta urte bat ondoren guria da jarraitzeko ideia. Eusko Jaurlaritzaren eskutik, 3 lurralde historikoetako okin eta gozogile tradizionalen elkarteek kanpaina batean hartu zuten parte, kontsumo ohituren aldaketagatik eta Ukrainako inbasioak neurri batean eragin dituen prezioen igoeragatik sektoreak pairatzen duen krisiari aurre egin nahian. Kanpaina hau zertarako den, sektorearen ikusgarritasuna eta lanbidearen prestigioa berreskuratzeko. Gizarteak gure kalitatea eta gure lana baloratzea nahi dugu. Horretarako eginda kanpaina hau. Lortzea espero ditugun emaitzak horiek dira. Maitianak originaltasuna eskaintzen du bere produktuetan, hainbat kanpaina antolatzen ditu eta produktu ugari ditu salgai. Gure produktu erregea da trufa, bonboia baita, baina gabonetan lehenengoa da trufa. Gustuak berriak gustatzen zaie probatzea, baina normalean eskatzen dute gure betiko trufak, betiko bonboiak. Saiatzen dugu gauzak egiten, gauzak berriak, adibidez bihotzetan ikusten duzu katuak eta hori, guk egiten dugu hartzen dugu impresora bat eta egiten dugu impresioiak txokolatekin. Eta, jendea probatu nahi dute gauza berriak. Maitianaren jatorria hitz egin dizuegu, orain lantegia ezagutzera gonbidatzen zaituztegu. Lorena eta Alexandra lantegia arduratzen dira eta orain Pasko arrautzen kanpainan murgilduta daude. Lorenak lehen gaia erakutsi digu lantzen hasi aurretik. Gure lantegia txikia da, eta bertan txokolatea artisau moduan lantzen dugu. Txokolatea hainbat tokitatik dator, eta tantetan jasotzen dugu, pipita txikietan. Lantzen ditugun txokolate batzuk oinarrizkoak dira, zuria, beltza, esneduna. Gaur egun horiek fabrikatik ekartzen ditugu, baina beste txokolate mota batzuk atera dira. Karameluduna, marrubiduna, laranjaduna. Hori dela eta berezko ezaugarriak dituzten beste jatorri batzuk jarri dira modan, besteak beste Madagaskarreko txokolatea. Jendeak gero eta kakao portzentaia altuagoak nahi ditu, 100, 190, 190. Baita jatorri gehiago ere, mikatzagoak, fruta gustukoagoak, nahi erara. Urratsik garrantzitsuena txokolatea urtzea da. Aleka eta hainbat katilutan berogailuan sartu eta likidoa dagoenean mailan iraultzen dute berriro oztu dadin. Maila marmolezkoa izatea garrantzitsua da. Kantitate handien kasuan makinan urtzen dugu, baina gaur dekorazio txikiak egin behar ditugunez, marmola erabiliko dugu. Zergatik marmola? Txokolatea azkar temperatu behar dugulako. Orea biltzeko orduan, askoz garbiagoa da. Horrek urtze prozesua azkartu egiten du. Ikusi ditugun pipitak katiluan sartu eta berogailutik igaro ondoren urtuta ateratzen dira. Hori delata, kakao gantza bananduta dago. Orain ordea, berriro berotuko dugu, kontrakoa lortzeko. Hau da, txokolatezko masa eta kakao gantza berriro batuko ditugu, ondo kristalizatuta gera dadin. Horrela, oso txokolate ona lortuko dugu, eta segituan hasial izango dugu txokolatea lantzen. Marmolean ia dena botako dugu.
baina katiluan pixka bat utziko dugu. 28 graduraino jaitsiko baitugu temperatura, eta jarraian berriro igo. Beraz, katiluan utzi dugun txokolateak hori lortzen lagunduko digu. Urteekin ikasten da. Eta testuraren arabera, erraz jakin dezakegu zein temperaturatan dagoen. Orain dena jasoko dugu. Pues es recogerlo. Alexandrak egonarri eta arte handiz muntatu dituen pazko arrautzak apaintzeko erabiliko dute txokolate urtua. Alexandrak ia bukatu du pazko arrautza muntatzen. Artisagoak garen aldetik, gure arazoetako bat merkatuak sasoien arabera funtzionatzea da. Garaiakin batzuetan lan asko egiten dugu, eta honako hau, pazko garaia, hoietako bat da. Lehen pazko arrautza txokolate azpian ezkutatzen saiatzen ginen. Orain berriz, arrautza politagoak eta ikusgarriagoak egiten ditugu. Aurrak ahobete hortz usteko, evoluzionatu behar izan dugu. Egiteko txokolatea da Maitianaren eskaintzako izarretako bat. Oraindik ere betiko lapikoa erabiltzen dute eta bezeroaren gustura pertsonalizatzen dute. Arrakasta handia izan du, jendeak txokolatearen zaporea antzematen duelako, eta batez ere irinik ez duelako. Horrek jendea asko harritzen du eta galdetzen digute, baina nola loditzen duzu? Bueno, txokolategileok eure sekretutxoak ditugu. Edateko txokolatetik bereizten gaituena hori da. Ona etorri eta nahi duzun portzentaia eska dezakezu, momentuan bertan egingo dizugu, eta zeliakoentzat egokia da. Ez dugu irinik erabiltzen, eta osasungarria da. Prozesu guztiak artisau estilokoak dira, baina bistan denez, sormen handia dute. Diseinu eta kolore originalak erakargarri garrantzitsuak dira. Tradizioa ez da berrikuntzaren etxai. Bai, tradizionalak gara, eta horregatik jende askok jotzen du gugana. Baina kalitatea ere bilatzen dugu, eta produktua mimatu egiten dugu. Atera dugun kanpainak dioen bezala, bihotzez egina. Barrutik ateratzen espazaizu, ezin sortzaile izan. Produktuak, esaterako txokolatezko hamburguesa hau egiteko lana luzea da, hainbat txokolate mota temperatu eta molde asko erabili behar direlako. Hori bai, emaitza ikusgarria eta deigarria da. Gaur egun, sare sozialetan espazaude, badirudi inon ez zaudela. Horregatik, geure produktuak sarera igo ditugunean, jende askok galdetu digu ea nola egin dugun. Jendeak kanpotik ezin du erosten ari dena benetan estimatu. Ikusi duzue txokolate arrosa nola egin dugun, ezta? Zenbat aldiz temperatu behar izan dugu produktu hau lortu arte. Benetan balio duena kobratu beharko bagenu, inorke luke erosiko. Kalitate honeko produktu ikusgarriak nahi ditugu. Baina ale bakar baten atzean lan asko dago. Maitiana txokolategia gozogile tradizionalen elkarteko kide da. Artisau teknikekin egindako produktuak eskaintzen dituzte, eta gorputz eta harima jarduten dute bezeroen eta lagunen gustuak asetzeko.